Aitor Agirre, etxeko lasterketan protagonista izatea merezi du, ospatzea hori. Bai, ala gaina etxean izan da eta urtean behin izan da, orduan uste merezi dula. Taldean esprinterri gabe, helburua gaur protagonistak izatea zen ihesaldian, ez? Hori da. Saiatu gea metarte iristia eskapa da, baina ez dut lortu eta... Tarteak tropelak oso ondo kontrolatu du, elektrolade saltiraka zegoen, minutu bateko aldea, minutu terdira gehienez ere, baina, imaginatzen ez zual ere disfrutatzen izango zinela. Bai, ni bentsa saiatu naiz, bukaeran emetan disputatzen, baina ezin dugu izan lortu eta hortxe gauga. Zentzazokin gehatzen zea, orain ja lehenengo hilabetea burutu dugula. Onakin, ez horretik ondo etorri gara, Zumeko karrerare ondo egin dugu eta oain urrengoan bila. Urrengo helburu zintzu dira? Ez dakitu indikan. Ereino edo beste zoze. Sorte hau. Eskerrik asko.